Gaurko saioan arraina prestatuko dugu eta osagaiek garrantzitsuena gatza, bai, gatza. Arraina eta rumba euskalduna, biak uztartuta izango dira gaurko saioaren eskaintza. Gilimak taldeko Agus etorriko zaigu platera kozinatzera. Beraz errezetak makina bat gatza izango du. Irungo danako jatetxeko pintxoek sari ugari irabazi dituzte. David Rodríguez sukaldariak tabernan izugarrizko arrakasta duen pintxoa prestatuko digu gaur. Bere aitonaren omenez asmatutako mokadua izango da, aitona pintxoa. Sukaldaritza simplea eta etxekoa egitea da Donostiko bare jatetxekoen filosofia. Sukaldaritza horren adibide guretzako prestatu duten errezeta da. Mia arraina, menier erara. Gaurko menua labur bilduko dizuet. Arraina, eta gatza. Kaixo lagunok, eguerdion, hementxe gaude, Agus Garmendia eta Billo, zer moduz? Haupa, egarki. Ike kartzik ikonea, saltza mordua, Gatza, ekarriko iten gatza, ez da ez gutxi. Bueno, lagunak, esan bezala, gaurko saioan gatza protagonista izangoa, eta elkarrekin ingo deu sapua, beste haima gauzakin. Adi, lagunak. Bueno, Agus eta lagunak, ingo deuna da betu sapua arrautzestatua, bale? Eta orduan, ingo deuna da garbitu, lomo gatea, medailoi batzuk horrea, irineti pasa, arrautzeti pasa eta prejitu. Hoi izangoek oinarria. Eta hori laguntzeko, ingo deu saltza bat, barren gorrina, baino toke berdi emango zio, bale? Eta nola ingo deu, betu, aurren ingo deuna da tipulina eta baratzuria ondo gorritu, gero bertara botako dugu txiki inda barren gorrik, baita ere botako dugu urdai azpikua, eta gero botako dugu irina, ardo txurila eta salda. Eta horrekin jau, saltxatxo bat belute bat bezala, baino toke berde emango jau, nola? Hemen, ziazer badazkau, ziazer bagingo ditugu egozi txiki bat, eskaldau txiki bat atea, ura sukatu, eta ingo deuna da horrekin puretxo bat, eta pure hori botako jau, berde-berdia, ja bukatuta daunean, kolorestatzeko. Eta baita ere, hilarrak egozita barrua batako zio, bale? Earki zio. Earki. Eta gero hemen beste pare bat gauza ingo ditugu. Alde batetikan arrautza egozi, gero raiatuta botatzeko gainetikan, gero ingo ditugu nada, urdai azpiko hauek. Sartaian jarri, suabe egiten, kurruskari bezala usteko, eta hemen barren gorri hauek, baita ere ingo ditugu salteatuta, lagungarri bezala jartzeko, bale? Earki ziok. Zukalden zemuz moldatzeaiz. Earki. Ondo, ez da? Zukaldari, ja ez gaina, ez da? Bueno, Pintxe bat aiz. Pintxe pendejo. Nuna birguan txelanian. Zera, zugarra murdin. Zugarra murdin. Jatetxe batian azketa jatetxian eta txibiltzekea. Orduan nugandikan ogibidia musikatikan ez lortu guztiz bizitzia? Hortagoaz, pixkanaka, konpaginatzen gauzak eta pixkanaka. Bueno, lagunduko jak, ez da? Ni arraia garbitzen jungo nauk, hemen jarri berduna behitu, bi baratzuriale zuritu eta txikitu, bale? Eta gorritzen jarriko isiu. Lasai jungo dituk, bizukaldari hemen da presatzeko, Lasai biliko beha. Bueno, kontatu dugu pixkak, euskal rumba, euskal gatza hori, nola sortu deke, nondik gateak, ideia, ni pentsatea Kataluniatik hartu dekela, ez da? Bueno, ez dakik Kataluniatikan edo, dena sortu zen gure barrilloan, jote ginean Manolon tabernan, barrilloko barfrontonen. Bai. Eta Manolo, deskansen paz, joen dela gutxil zan, gaixua, eta bueno, behakin egote ginean, hoxe tabernan, eta eamaten genuen gitarra bat, eta hortxe egote ginean gauian kantatzen, eta lehenengo kantua, estopa eta olako kasi ginean abesten, eta... Vale. Eta hoi nun izateguan zehazki? Hoi Etxeberrin, bai, Hernaniko auzuan, oida. Vale. Oso auzokoa gehagu.
Bikain. Eta hortxe ote ginen. Eta hortxe, orduan rumbana behan du, horra ziren roka eta pixka musika gogorra kontatu behar da. Bai, gu bagenun talde bat, nahi gustatzen pia rock, ochentero, Van Halen, Motley Crue, Bon Jovi, hau edenak. Beti musika zarra, gurason musika haitu eta asko, eta beti gustatu zait hori. Bueno, gero, karo, kalian jotzeko eta gitarra elektrikakin, mal asunto. Orduan ze hasi nintzen, gitarra klasika ateatzen, eta horrekin hasi ginean, hola, brometan, barri joan, zerbeza batzuk hartzen, lagunekin, eta hori, pues, rumba batzuk kantatzen, eta hortik hasi zen. Eta ikusi guan rumba, jendia piztu itezi jala, eta esan hori, bide polita izango bek, ez da? Bueno, egia esan, nire lagunak, soso batzu dira, osea, barkatu, asko maiteie, baina soso dela, hostia, zuten ez da palma bat ere ematen, hiru biltze ginean pixkatola saltxa hortan gustatzen zaiguna ibiltzia, eta gero ja, karo, taldera eramatea, pues ja, berando getorri zan, ja, pixkat aurreago. Vale. Eta noiz etorri lehen biziko diska? Kilimak izena adibidez etorri zan, lagun batetikan, unibertsitateko lagun batek esan zian, zuen musikak, beti bilatzen du jendia muitzia eta dantzaitia, eta pixka gure letrak ere, adibidez kontakatilu letra ez pixka kritikatzen dugula, jendia nola ibiltzen da beti txutxu-mutxuka, eta ez gaizkitzeiten jendia eta ez bizkarretikan, eta hola. Eta esan zigun, ze baitzeate kilima deitzen, ez? Eta esan nu, balekua, ez da? Bai, eta beria meritua, Bikain, eta bueno, taldean, nik irekin topo inilan, udak dakarren asaioan, ezautu nilan, bai ire, eta bai ire bikotiai, ire taldekideak, bai, ez da? Oidek, bai. Bilok zeate, duo bat zeate, edo taldeen jende gehiago daue bai, edo... Guazi ginean duo bezala. Hasieran, bai, Jon eta Bilok, elkartu ginean Lisboan, Erasmus batian. Bai. Ez dakit zeo segeian bareten... Bai, txikitu. Txikitzeit. Bai, betu, hau jaken du. Nola txikitzeit, kuadrotan? Bai, lauki txikitan, bai. Vale, oso ondo. Eta hoxe, elkartu ginean hor Lisboan, eta hortxe egote ginean terrazan, kantatzen eta bar, eta nahi bere hautsa, gustatu ditzen pila bat, ez nola kuajatzezun. Ze euskera polita gangainea, Nahi parraldeko euskera hori da, marabila. Eta hoxe, hortxe hasi ginean Bilok, eta, bueno, hortikan aurrea, esan genuen, talde bat bilatu behar dugu, perkusionista bat, eta bajista bat, eta bar, eta hortikan bueltan, hasi ginen ja, taldea formatzen pixkanak. Gehienak ezautu geha, kalian jotzen, bat juntatu, eze politxa ezakiz eta aurrea, ona. Bueno, noiz izan nuen zuen lehendabiziko aldiz euskal rumba holtza baten gaine hilo eta kontzertu bat emantzen dutena edo zerbaitola... lehenengo aldia izan zan, polborinen izan zan. Bai, hola, konzierto pixka talde osua, lehenengo aldia polborinen. Bai, Jonekin jonitula bi konzierto lehenengo bilo bakarrik dugu bezala. Bai. Eta, bi horiek hone organikoa gota, eta nik gaur bai jazuta gotakoet. Vale. Eta lehenengo kontzertua jo genuen Zugarra Murdin, ze Jone Zugarra Murdikoa da. Vale. Eta hoxe, jo genuen lehenengoa Zugarra Murdin, gero Barcelonan beste kontzertu benefiko batea junginan ere, Ala Aventura. Eta gero talde bezala deno batea, pues jo genuen lehenengo aldiz, Urguleko polborinan. Orkeston lekua, eharra, orkeston biztakin, eta hortxe jo genuen lehenengo aldiz. Bikain. Bueno, hauen, barazki martxan jarritugu, inberdeuna da barrengorri hauek garbitu, bale? Vale. Ingo jokenek, ipurdialdiak endu pixkat, eta gainentzekoa pikatu, bale? Lebai dana lauki txikitan ingo jo, zera krematxo bat itian nahi dio. Eta gero nola ez deten birrinduko ez iragatziko, lagako deu pusketatxuak bertan, bale? Orduan, nahiko pusketa txikiak iten baituk, hobeto. Vale, eta bueno, hor ja noiz animatu zinaten diska ateatzea esan zen, venga, beste aurregu pauso bat eman berdeu. Diskaia pandemiakin. Nola baite, pandemia gelditu zigun gure trena. Bai. Ze ondu binean pare bat urte edo jotzen atope. Zea gaztetxetan, herriko festetan, txotnetan eta hola ondu binean, esan kriston suerte eukideu, porque hau muitu geha pila bat. Osea, guk eskatu gabe ere, tea zaigu kontzertu batetik bestea, eta... Hombre, eske behin zuei entzun da, esateki honek ritmo ekarriko igerrira, nire festetan nahi dezteuki euskal rumba. Martxa, Martxa. Azkenian hoi da gokiten deuna, bai. Earki. Eta bueno, eta orduan, arrakasta hori etorri guan, kontzertu asko eman dituzue, o pandemiak oztopo asko jarrizkizue? A ber, pandemiak, denei bezala, indigu gelditzea, eta... bueno, azkenian da egoera bat pasabar deuna,
Baina, bueno, guri ere intzigun, esatea, oain da momentua diskoa grabatzeko, ez bai, oain grabatzen, ez dugu inoiz grabatuko. Gauza ondanak, zehoz txardanak, zehoz honak hartu, ez da? Zehoz honatea, barzaio. Eta, bueno, pandemiakin, hasi ginean hor diskoantzako behiratzen, un grabatu, eta dena, eta azkenean Hernanin bertan. Eta oso guztua, esan, Osea, guretzako izan zen diskoa grabatzea, ja, pixkat, episodio bat istea bezala, ez? Ze ona. Bai, ze ona. Bueno, eta disko hori, ze topatuko jau disko hortan bertan? A ber, Euskal Rumba, garbi dago Euskal Rumba, baino, ez dakit jendiak ideia batiteko nundik noa, zenbat kanta, zenmotatako kantak, dana euskeraz dek. A ber, badia 6 kanta, eta azkenian dialako Kilimaken lehenengo zikloa izten duten kantak. Eta, bueno, aurkituko dugu rumba, nola ez, rumba alde guztitatikan. Eta gero badaukagu swing bat ere. Swing bat, zerrek hori? Swing, bueno, estilo diferentia, pues pixkat swing estiloa ezakit ez dautu guzun. Gutxi horretik aldetu ja, eta gero, jendia du bueno, pixkat jazz bezala toke badaka pixkat, takitzea markatako musika ez etan kasartuko, baina, beste estilo diferente batekoa. Eta hori zuen letra nere lagunak, baukal lagun bat arrantzalia, ibiltzea laur seitxele zentzea atunak arrantzatzen, Iñaki, eta bueno, beak inzun letra, eta nik atean nion ritmoa, eta hori da kanta pixka berezia diferentia. Eta beste kanta dia rumbak, baina rumba berian aurkitu ezakezula, zea eska bat, edo rigi bat, edo la rumba tartean, eta berrio rumbara sartu, eta pixka denetaik. Zaiten dugu zea berezia ere. Biziposa. Kontuatzu zaitezte, zukaldari batekin ahola, behitu hemen ze pintxe hona bota dute. Garbi zion pintxea izela eta hona gainea. Bueno, eta hemen txe, arraia garbitu deu, 5 pusketa platertxo bat iteko soberan, hemen txe ere barazik eta barrengorri martxan jarritugu, eta bitartian guaz, Irunea, danako jatetxea, eta bertan prestatu due, eundoko pintxituak, guazen hartara. Apa Joseba, David naiz, danako jatetxeko nagusia, hemen Irunen gaude, eta, bueno, joan hor platoan egon ginen pintxo batzuk grabatzen, eta oain erakutsiko dizuet gure etxean ze nolako lanak egiten ditu. Egia esan da elektrizista naiz, baina txikitatik soziedadean beti nagon sartuta, eta Koldo Salinas animatizuidan lasartera jutea, segola gizon batan, jatetxe bat zuela, eta ondo zela gauzak egiten, eta gizon hori Martin zen, ez? Nire lehendabiziko sukaldeko nagusiak izan ziren Davide Jorge eta Andoni Luis Aduriz, eta bueno, gero ja 2000-tik aurrea ja nire kabuz jarri nintzen, eta azkenian nire emaztearekin danako sortu genuen, 15 urte egingo du ireki genula danako. Pintxoen inguru gabiltz, pintxoen menu degustazio bat dakagu, jende oso gustora hartzen dula. Dastatzen dutenean, flipatzen dute, zatik. Jaten dituzte 7 pintxo desberdin eta osagai pila desberdin. Baita dakagu eguneko menua eta astebukarako menua. Azkeneko urte hauetan, nahiko sari lortu ditugu. 2009an Euskal Herriko pintxo txapelketa lortu genuen. Gero baita talento gastroko pintxoetan eman digute saria Gipuzkoako barra oberena, eta orain dela gutxi baita 2 sari lortu ditugu, Gipuzkoako pintxo txapelketa, eta gero Eibarren antolatzen den bakaioari buruz, eta baita irabazi dugu, suerte eduki dugu, osea, oso pozik gaude. Eta orain pasako gera, hemen danakon ezagunetako den pintxo bat, Aitona pintxoa, sari asko eduki dituena, oso oroimen politak dituela niretzat, eta etortzen dena danakora ezin da jun Aitona pintxoa probatu gabe. Aitonaren pintxoa nire aitonari dedikatua dago, dedikatua baino gehiago da nire aitonaren niretzat ditudan oroitzapen guztiak, ez? Lehendabiziko gauza da nire aitona Irunen, Renfen lan egiten zuen, eta trenei karboia erortzen ziren. Bera poltsikotan joten zen gordetzen eta etxea iristeakoan kaja batzutan gordetzen zituen. Kaja horiek eramaten zituen Errioxara eta iraian piperrak erretzen dira. Orduan, karboi hori erabiltzen zuen piperrak erretzeko. Piperraren osagaiak. Kutxa horiek nola sartzen zituen karboia pixkate imitatzeko, egin duguna izan da teja krujiente hauek biekin pintxo bat osatzen dugula. Pasta guantukin egindakoak.
Gero, berari asko gustatzen zitzaion ospina, orduan egin duguna da txitxarroa gatzetan. Ordu bat sartzen dugu, garbitu, ondo lehortu eta eskabetxe batean sartzen dugu. Eta hor, prestatuta uzten dugu ja pintxo bat montatzeko. Eskabetxeko horretako barazkiekin maionesa bat moldatzen dugu. Gero, Errioxan, baratzetatik juten zenean, melokotoi aurkitzen zituen lurretatik eta deno, hartu egiten zituen, eta etxea iristean egiten genuen mermelada bat. Eta gero, nire oroitzapen handiena Errioxakoa zen txuletillak egiten genituena Sarmientoarekin. Orduan, Sarmientoarekin hauts bat egiten dugu, eta gero, kehetu egiten dugu pixkat pintxoa momentuan. Baina, Sarmientoiek jateko modu bat bilatu nahi genuen. Orduan, egin duguna da Sarmiento hauek parrillan erre egin ditugu, eta gero sartzen ditugu olio batean. Usten ditugu enbasatuak hilabete bat, eta olio hori Sarmientoren zapore guztia hartzen du. Eta azkenekoa pintxoa, hauntzazko gaztamus bat egin dugu, pintxoa pixkat heltzeko. Eta bakarrik gelditzen zaigu pintxoa montatzea. Hauntzazko gaztamusa erdian jarri, gero Sarmientozko hautsa sartuko diogu, pare bat tejak hartu ditugu, eskabetxezko maionesa, gero, alde batean, ikiosko piper puska bat jarriko dugu, eta beste aldean, melokotoi. Eta gero, txitxarro bat. Eta orain, egingo duguna da gure kutxa itxi. Gaztan heldu, maionesa pizkat gehiago jarriko diogu txontxorrean, eta orain gure loreak, eta azken ikutua, Sarmientozko hautsa hartuko dugu, sartzen dugu hemen, kopra prestatuko dugu, eta orain gure pintxoa desagertu egiten da. Bueno, Joseba, eta hemen eskaintzen dizuegu gure pintxo Aitona, Tanako jatetxetik, Irundik, nahi duzutenean etorri dastatzera, eta bueno, eskerrik asko, eta beste bat arte. Agur! Ai, ama, David, artista hutza aiz, eundoko pintxitu eindek, eundekua ez urrengua, ez txukuna eta ez itxura, Earran urrengua. Ona, abergu, hoi bezain txukuna itin jau, ez da? A ver. Saiatuko gea. Tamaina neoten bai. Bueno, mila esker eta gurian jarraituko dugu. Beitu, hemen dazkauna da, barazkik eta barrengo hori martxa, baina utzi behar dugu ondo gorritzia, bale? Bi gauza jarriko ditut hemen, bai, ziazerbak eta hilarrak egosten, eta beste gauzatxo bat behar dugu, beitu, gero honea botatzeko, baratzu jau inberduna da txiki, bale? Ikartu, lauki txikitan dana, bale? Aurrena tiretanin, da lauki txikitan, dana. Bai, eta nik esan bezala, egosten hasiko naiz barazkiak. Bueno, kontatu dugu, guain diskua hemen jasekaula, ze polita portada, eta ze... Baietze, Oso. Bastante. A ver, portada, azkendian, portadan ideia, eukizun neramak. Benetan? Bai. Ona. Esan nion, ondu nintzen pixka behakin itzeiten, a ver, nola egin, eta zen nerama diseñadora grafika zan. Ona. Eta Italian ikasizunan Milanen, eta, bueno, artista bada nerama. Eta, bueno, gero ja guri eukizigunean, utzi barri izan zuen lana, guri dedikatzeko. Baina, bueno, gero esan nun, etxian eukita diseñadora bat, zeni eskatu, ez? Arrapatu, inberdek zerbait, ez da? Oida. Eta okurritu zitzaion, trenan ideia, ez? Azkenean gure ritmoa da tren bat bezala, ez? Bai, joalo da txik. Vale. Ez, oida azkenean trenan zentzua. Eta gero okurritu zitzaion, trenan paratxok esaiteko gure letrekin, eta, bueno. Oso txukuna gehatu, kilimak, Euskal Herriko rumba. Eta gero gatza. Abesti hori hor behizan topatuko jau, ez da? Hombre, hoi lehenengoa dek, hoi zikela dek. Eta abesti horrek, ze kontatu igutan, nondik gatea eguan abesti hori iteko ideia? Hoxe, kontatu izuten bezala, hasi ginen taberna hortan jotzen ezakizet, egin genuen lehenengo rumba bat, erdera zin genuen lehenengoa. Eta nik esan, eta zebait etingo bat euskeraz, ez? Eta esan, ze behar da Euskal Herrin, ze falta Euskal Herrin pixkat, eta hoxe, gatza da falta Euskal Herrin, eta hortik gana zen izan, pixkat
ez? Pentsatzen nola eman, buelta bat horri, gatza nola egin, eta hortzeatea zen. Vale. Hortzeatea zen kanta, bai. Ona, eta bueno, ze letra hortan, ze letra bakoitzetan eta ze kontatzen dezuen, zertan murgeltze zate. Ba, bera, letrak ite ditutenean, gehien bat inspiratzen naiz, eguneroko gauzetan, ez? Adibidez, pues, gatzana, zer da, dei bat, dantzari eta pixka salseo ez? Altxa besoa gora, ez dakiz zer. Gero adibidez baukagu errutinaren trampan, pues, pixka, eitzaitu dula, zer rutina bizitzaitugun egunean zehar, lanea, numia diala eskolara, eskolatikan inglesea, inglesetikan kirolea, eta, bueno, nola murgiltzea nolako errutinetan, ez? Eguneroko gauzak, ez? Azkenean, denoi pasatzen zaizkigun gauzak, kontakatillo ere, pues, zenek ez daka kuadrillan kontakatillo bat, edo zein ez da izan noiz baitere kontakatillo, ez? Hala da. Eta, bueno, pues, hola dia azkenean eguneroko gauzak, eta denoi gertatzen zaizkigun. Bikain, eta adibidez, kantu hauetanak ikonposatzen ditu, gero letrai jartzeiok, letrai jartzeiok eta gero ikonposatzen ere bai musika eta nahi sartzeiok? Bai, bai. Artista hutzaiz. Azkenean, etortzen zain melodia bat, gero hortikan ateatzen den normalian letra, lehenengo melodia egiten dut. Vale. Eta da, kozinatzea bezala, ez? Lehenengo osagaia behar dituzu, letra, melodia bat, eta, bueno, azkenean ritmoa jarri eta bar, eta gero ja dena, arregloa egin, eta hoi dena, bai, laguntzi jatela ere taldekideak, arregloa egiten, trompeta sartu behar diala, edo bateria nola egin, ze kortek eta hola, baina... Batzutan laguntzeie, bestean liau iteie, bestetan... bai, batzutan... Hemen, arrautza sartuko jate goztea, bale? Oso ondo. Beituzak, arrautza nizartzea beti urotzetan, eta irekiten asteanian, 10 minutu, eta egozita, bale? Holaxe, uretan jarri debori, hemen txe, hasi zaigu irekiten ura, eta hemen, badijoaz hilarrak. Hilarrak ere, 2 minutu egoziko ditugu, ez gehiago, Eta zia zerbak sartu, tatea, ikusiko zuen. Oso ondo. Bueno, hemen, azkarregi jaiz, tita iteiak dana, katxiz la mar. Hau hemen prestauta, eta hain behar deuna da, bebeitu hauek. Garbitu, eta laminetan moztuko dugu, bale? Gero salteatzeko. Bale, hau jarriko jau, hilarrak martxan dazkau, eta zia zerban are bai, hasi da martxan, eta ingo deuna da, berta sartu. Venga, dana, martxan. Bai, azkenean horako gino bada, gatza, pues azkenean, pues, martxa bezala. Vale. Bueno, eta etzakia, urten goze, proposamena, kontzertuak nola dakazue moldatuta udaberriko historia? Bueno, urtarrian egon dugu adibidez, Bilborrok salan egon dugu jotzen. Ze hona, ezta? Bai, jarra. Gero muskildin ere egon dugu jotzen, oso guztoa. Eta, bueno, bain gaude pixkat udarai begira, prestatzea repertorioa, eta nola jungo dan dena, eta... Vale. Eta adibidez, kontzertu bat emateko 6 abesti gutxitxoek. Karo. Ozen bat, zuek kantu gehiago sartu zue, edo... Bai. Azkenian guk 6 abesti hori sartu genitun, esan detena, lehenengo zikloa izteko, eta, bueno, oia grabatu guzteko, eta listo. Baina guk kontzertuan ja espalditikan abesti gehiago jotzeitugu ere. Vale. Orduan kontzertua izaten da ordu talaurde nolako zerbait, eta gehiena dia gure abestiak, eta ero baukagu bersio batzuk ere. Adibidez dakagu Itoizen egal egiten kanta, Santxangorriana, rumbara pasata, eta oso kuriosoa, eta jendeai asko gustatzen zaio, eta bai. Oso ona. Bueno, hau hemen, pintxe askarrek jabota jat, nika atxita amar, lasai bili, Bueno, hemen txegarri, sartagia handi bate bai, martxan jarriko jat, eta ingo jakenaek, honean etorriko ez nahi laguntzea, eta urdaia espiko kemen jarrituko ditu, bale? Eta ingo deuna da, erdizuan, zukaldatzen jun kurruskari bezala gelditzeko, bale? Eta ni aldi berian... Olio gabe jarriko ditugu? Bai, olio gabe, bere koipiak iningo dira. Ordu, nik hemen botako eguain, hemen urdaia espikua, guantxe botako eta hemen irin pixkat, zukaldatuko deu, eta ja, krematxo hau martxan jarriko dugu. Vale. Oie, ondo galditzeko, zanpatu eta xapalak utzi, bale? Bai, bestela alde bat kurruskari getuko eta goian gelditzeana ez da geldituko kurruskari. Vale, oso ondo, irin pixka bota honea. Aurrena beti irina beti zukaldatu inbiar da, dakizuen bezala, bestela irin zapore gelditzen dira, eta hori etzaigu komeni. Hola bota pixkat. Vale, haber segeio, abeituzak, gauza bat esango jatiteko. Hartu, eta zia zerbak honea pasa. Vale? Vale, berta pasa, nahazu
sardezka bat hartu, bueno, eskuakin moldatzen bat ondo, baina sardezkakin hobeto. Eta ingo ekenadek, gero birrindu. Hemen txijarriko jatau, eta guain ingo ekenadek hori birrindu, eta hola ja krematxua presteukiko deu, gero bertara botatzeko, bale? Hau listo, eta hemen irina pixka zukaldatu danez, guain bagoaz, ardo txurila, eta gero salda. Eta hor bazio gero abesti bat burrumba deitzegena, ez da? Burrumba deitzegena. Biurri. Bai. Burrumba esiteko? Bueno, ya está bien, ya ziok. Vale. Bai, abestio izan pixka, hasi ginean ere, kontzertutan eta kriston burrumba montatzen genulako ere, eta azkenean ginoi daka burrumba, pixkat euskal hitz bat rumba eramaten duna ere, ez? Eta egia esan hasiera nola ditze ginean, burrumba. Bai, Etorri zanean Mikel nire laguna esan zian kilima, nik uste kilima, bueno. Hobeto dala, ez da? Hobeto, nik uste. Euskalduno eta Oida. Vale. Bueno, ondo. Eta telebistan, jago baia hemen ETV-en ja urratzak egiten, ez da, gaur hemen sukaldatzen. Hombre. Atea zinean bai uda dakarrena, ez zekit, zeo segei bai atea izen. Noiz dos intres esateko, ordu nurrengoa ez dakit. Beste batean goa, bai. Beste batean goa, seguro. Bueno, pizkanaga muturra sartzea guzu ez zaitere. Ondo. Bueno, bagitxestik, esan dakua, hemen, pintxe har bat ekarri deu, eta baitu. Barrengorrin saltza, prest. Aragila, arrautza eta irinetik pasateko, prest. Kurruskari, prest. Arrautza egosten. Hori dehin da, bagoaz erreportaia batea. Bare jatetxea jungo gea, Donostin dao, alde sarrian, eta ikusiko zu ezen mi arraina prestatu duen. Guazen bertara. Kaixo Joseba, Aitor Oyarzabal naiz, eta gaude alde sarrean, Donostin. Erakutsiko dizut, Bare taberna. Bare hasi zan orain dela 4 urte. Hau zan amets bat, nizan nintzen ostalaritza eta gero utzi nun, eta nire asmoa zan itzuli. Itzuli eta antolatu jatetxe hon bat, gauzak onak saldu eta jendea disfrutatzeko. Izena dator, itsasoa bare dagoenean da munduko gauza berena niretzako. Momentu disfrutatzeko eta pentsatu nun. Jatetxe bat baldin badaukat, hori da izango da ezbere izena, Bare. Jatetxe bezala dauka karta bat, baina dena da parrilla. Nire familia zan ziren harakinak. Eta ni asko gustatzen zai jun haragaia ona bila. Eta itxaskiak. Bibero daukagu, eta handazkagu bizirik, nekorak, bogabanteak, txangurrok eta deradik, baino bizirik. Eta hori lujo bat da, zeren jaten baduzu zeo zer, eta bizirik baldin badago da fresko. Ardo kartak zabala dakagu, referentzia dauzkat, eta nahin sukalderagoaz prestatzeko harri hon bat. Gaurko eguna, errezeta esango da, min arraia mener erara. Erabiliko ditugu osagaiak hemen dauzkat. Gurina, fumea, limoia eta perejila pixka bat. Eta nola ez, min arraia. Arraia gertzen ditugu tamargoan aiak, benetazko arrai ona, eta egunero etortzen zazku, egunero. Naiz eta iragandea izan, hemen daude. Lehenengo gauza egin duguna da azala kendu behaldetik, gero gatza bota eta plantxan jarri. Eta jarriko dugu hemen, ogi pizkat, bezala lortzen da. Menier salsa da Frantziako rezeta bat. Han askoretzen du gurina, eta gurina oso gozoa da. Hanaiz eta gu hemen daukagu olioa, gurinarekin gauzaz delitzen dira oso gozoa. Menierrera egiteko parrian kea saborea hartzen du edo parria saborea ez da ona. Menier egiten baduzu hobeto plantxan edo zapakaien ondoi batean. Haren bueltan emango dugu. Hartzen ditugu pintxo asko. Genez pintxo beroak. Daukagu zerrenda luze bat, pintxo beroak eta asko zaten ditugu. Zipio plantxa, karrillera, katxopo egiten nahi gustatzen zaio jendeari. Bueno, zerrenda luze bat, Mina arraia egiten bitartean, egingo dut salsa. Botatzen dugu gurina, fumea. Orain nahi burtu behar da. Eta orain, botatzen dugu limoi pizka bat, pelexia, eta hola da. Hain errez.
Bueno, ameten du mian jarrena egina dagola. Orain, aterako dugu. Eta saltza gero gainetik botatzeko. Bueno, Joseba, hemen dakar presatu dugun arraina. Hemen bare jatetxean, Donostian, Alde Zaharrean. Eta nahi duzunean, etorri. Aio. Orain botatzen dut kaldera, borroka ontan gauden batera. Guren baitan duku aukera, guazen euskaraz mintzatzera. Orain botatzen dut kaldera, borroka ontan gauden batera. Euskalduna sentitzen altera, mintzatzen altera. Oazen euskaraz mintzatzera aitzen da burrumba, Euskal Herriko rumba. Aitzen da burrumba, rumba, le, rumba, rumba, le, le, le. Aitzen da burrumba, Euskal Herriko rumba. Aitzen da burrumba, rumba, le, rumba, rumba, le. Irrintzi bat entzun da, mendi tontorrean. Guazen udari denak ikurriñak airean. Irrintzi bat entzun da, mendi tontorrean. Guazen udari denak ikurriñak airean. Aitzen da burrumba, Euskal Herriko rumba. Aitzen da burrumba, rumba, le, rumba, rumba, le, le, le. Aitzen da burrumba, Euskal Herriko rumba. ole! Aitzen da burrumba, rumba, le, rumba, rumba. Apa, arra, bote. Nausi, artista utzai. Epa. Musiko sentitu noketan, eta oloi purdiatan agarri zaitek. Artista Artista utzai. izi ere, bate. Hain naukiten igual, baino goxatu india, goxatu. Erra, erra. Abesti polita. Aupa, eskerrik asko. Eta bueno, hemen dikan, bare-bareko aitorrei, eskerrik asko ire miarraiagatikan, abesti hau beretzako, ezta? Guretzako aito, rapa, Geo pasatuko gea, miarraina jatea. Oide. Eskerrik asko, jauna. Bueno, ze abesti polita, ze ikutu eharra. Bai, Eh? bai, azkenian abesti dau, bida. Gorputza gora etortze zaigu, on naiz. Gaina abeste genian zerbait nahi etorri gora, ezta? Oide. Eta honek ekartzik gora. Osasuna eta Sortu zoze polita. Eta bueno, nolatan sartu jokela letra hori, hor bertan? Ba, beira, banakan pentsatu aia hasianakan kanta estrofa inanakan eta esan jo. Sartu behar diote euskal kanta bat, ba, deno dakitena, ez? Tipikua, hemengoa, eta denok ezautzetena, eta esan ba, ez eusko gudariak ezin nintzen probatzen, eta, bueno, melodiakin enkajatzeu perfecto, ba, barrua. Eta barrua, eta galditu zaik, maizu, zorionak. Eskerrik asko, bai. Eta gero, beste gitarra, hau gitarra espainola, baina ez mitikoa, nik uste dut iztuagoa bezala, ekela, etxeki zer ezberdintzak zundakan. Bai, azkenian da, gitarra bat, finagoa, eta azkenian zuti jotzeko eta ena, ba, rumba jotzeko ere oso aproposaz, soinua daka argilagoa, pixkat, agudogoa. Eta hori, ikusi nun interneten, zea, Granadan saltze zutela. Vale, oza, zuen espresoki iretzako eskatu, oza, ikusi zuen interneten da. Hoi da, eta Granadan ikusi nun saltzen, eta esan nun, ba, arean ikua. Oza, zuen eskatu bialtzeko, eta ez errarea, gonitzen bila. Ez, ni probatu inbarde, gitarra, ez dela, ez dezillo. Eta ez esan nun, ba, neska editu nion, eta esan nion nahizu, ba, guaz Granada, eta noiz, ba, guain. Eta esan zian, guain. Artista. Venga, aurrea eta neska, bueno. Se apunta un bombardeo, así que nerekin etorri zan, eta atxaldeko zazpiterritan erdanetik atea, eta lehenengo juinan Almeria pizka disfrutatzeko, kabo de gata eta dena, ja, aprobetxatzeko bidaia ez jungo bakarrik gitarran bila. Osea, gitarra eskusa guan. Hombre, hartuta amateko. Ona, oso polita egila esan. Bai. Vale, bai, nama ekutzizak bertan, lanian jarraitu berdila. Lanian berriro, bai, gutxi hor, vale? Osundo. Hortxe utzi, vuelta manda, eta ekin ingozio gula nahi. Bueno, hemen, esan bezala, beitu, saltxa dakau, prest, botako jo bai, ziazerban puria eta hilarrak, hemen ikusizu, guantxe eman dio vuelta, beitu ze, urda espikoa ze eharra gehatuan. Eta beitu soinuare bai. Eta sapua pregitzen jun bihargea, inbiardia zu zuritu hau, egozitako garrantza, bale? Hoi zure kontu, eta hemen beste lapikotxo bajarri berdet, eta inberditu barrengorri horieke bai, salteatu. Bueno, bagitxestik, txirgi txarraka. Oso ondo.
Bueno, eta hau, gitarra betian ni joek, edo noiz haizia izen gitarra jotzen, edo txikitatik ja musika barruan eamatek. Txikitatik musika pila gustatu zaiten, nire etxian adibidez. Esan dezu zure amak, eta gero lehenoko musika entzute zala, eta hoxe gustatzen dezula, ezta? Bai, azkenean eute gina salan jolasten, eta guraso vinilok jartzen zituzten. Baukate kriston kolekzioa vinilona, eta musikok ez dira nire etxean, baina beti musika musika bai. Txikitatikan. Eta ordu neon, erabakitzen abertzen nahi nun bateria o gitarra, eta beti izan da nire duda hundina, ez? Bila gustatzen zaizkialako, baina azkenean gitarra. Gitarrakin gatu. Baina gaur egun, bai bateria jotzezu, beste instrumento batzuk bai jotzen dituzu? Bai, adibidez, bateria ere jotzen dut, kajoia ere, perkusioa jotzen dut ere, oain ere pianoakin nago ere ateatzen pixka tumbao batzuk, hola... Ona. Pixka, azkenean buruan sonatzen dira pianoak ere nire musikan, eta denei saiatzen ere pixka piano batzu sartzen, eta... Bueno, holako... Eza hogeldik, hori garbizio. Ere, ez dakit, beti gustatzen zai probatzea beste instrumentok eta... Bai. Ona. Bueno, hemen ez dakit, gelditze zaigu, barren gorri hauek salteatuko ditugu, batzu bakarrik, ni uste gaurko platera iteko, batzu jarriko ditugu martxan, nahiko izango diala, eta gainuntzekoak ingo dugu krematxo bat, edo zeo ingo dugu, hemen utziko dugu, eta hasi biharrea... Bueno, arrautza hori, gero ingo deu, raiatu plateran gainean. Baina bai, geho igual zuzenian ja plateran gainean. Bai, ni uste ja plateran gainean, zuzenian. Bueno, eta dana ez de musika eta sukaldaritza izango etxekia, egun libretan, hobby jak, ze gauza iteituzu? Bueno, a ber, oain, esan, mendie biltzea gustatzen zait. Gero lagunekin gatzea ere, musika jotzeko ere. Ni bizian zehar, rupia jolastu naiz urte asko ere. Kirolaria izordun. Bai, beti izan naiz, eta rupin ibili izan naiz, judo, denetatik itezu txikitan, ez? Gehien rupin egon du naiz 12 urte dola jolasten hermanin. Ona, eta hize, dakaken gorputzagin hor laterala, izango izan hor korrikalarilla, ez da? Oide, korrikalarilla. Vale. Bai. Jende haunditik ani esten, no? Hombre, plakatu gardia ere, hondiak, tokatzen nian. Ona. Ez da, beti gustatu zait rupiko saltxea hoi, eta bai. Uste biltzen nintzen bai. Bikain. Baina, ia guz, sukaldaria iz, pintxia, musikaria, baina zure ikasketak zerrenak izan dira, zerretaz ikasi izan dezu? Nik ikasiet pedagogia. Pedagogia? Ikasiet, lehenengo inun animazio soziokultural ere, eta pixka eta arlo hortatikan, ez? Arlo sozialetikan beti gustatu zait, bai jendiak enotea, eta jendiakin lan egitea, eta beti interesatu zait, problema sozialak, ez, alde batetikan. Eta orduan hortikan ez garitzen lana ez topatu horrena, edo... Oaindikan ez naiz jarri hortan, oain musikakin nago, eta, sukaldea beti gustatu zait pila bat ere, ondu nintzen apunto ere sukaldea ikasteko. Baina, eukinun pare bat esperientzi lanian ere sukaldean, eta, gustatu zitzean pila bat, pero, gero bizi guztiako ofizio bezala, ez duen ikusten ere. Orduan, tarteka iten de, sukaldari bezala, lan askotan ondu naiz gasolinera batean lanian ere, pintatzen, baratzean lanian, denetai... Tokatzeana, ez da? Tokatzeana, eta hoxe, bai. Vale. Bueno, ongi. Bueno, ikusi aldezu ze itxura hartu duen gure gaurko platerak, ze kolore hartu duen, zia zerbakin, Hemen txere, barren horrek, eta, guantxe, hau gutxingo dugu, lea baki zuen arraia reboxautata, buelta gustatzea, eta gainea, behitu, zua dakat altu gita dana. Nik, reboxatzeten nian iten dut pixat, konfitatu bezala. Arrautza ez gelditzia beltza, baizik, eta gustatzea gehiago oriantzea gelditzia, bale? Xamurra. Bueno, hemen txe, behitu, hau ere, da kolore gehiagin ere aukeran, kolore gehiagin. Ingo etena daia, zua jetxi, eta hor lasai juti egiten. Ingo deuna da, atea, papeltxo baten, gure lehatza esan di berriro, gure zapua, nola reboxauta etzian beti lehatza iten deu, gure etxian ere beti, beti izan lehatza rebosatuta. Aladek. Eta ze gauza hona dan, lehatza reboxauta. Txikitan ez zitzan asko gustatzen. Arraia eta hola, nire etxian beti janda berdura pila, baratza ere etxian, eta berdura pila jandegu, arraia eta holako gauza, denetai jandegu, beti gauza sanuak eta hola, pero kristen nintzen lehen guzuan etxea, eta hor zeuden ketchup, leche kondensada, cereal, Choco Crispy, nahi bena beti ez da gauna. Bai, etxien eukitzen denun, janaria zan, una batalla. Azkenian, goatzen nahi zamak kroketak ite zitu nian, zego jaskoa sobratzen zan nian taola. Bai. Bexamela hola, Oida. Jaten. Eta kroketak izate zituken, bakoitzan zat 3. Eta jazta.
hortxe jartzen zizkigun platerian, Beti borrokan. eta gu beira, eta niz bakizu zeiten nun, bat hartu, Eta bi sortu. gordetzen nun, silan azpin. Eta silan gordetzen nun, eta jazta. Eta venga, bat gehiago. Atatzen zitunean amak jogurrak, orduan atatzen nun, eta anaiei inbiria emateko bakizu. Bueno, amak aurkitu zituen kroketak, almohadan azpin gordetan, ere kuadro baten atzian, zaena, bueno. Bai. Juston bataia zan, jatia, etxian, ba. Bueno, eta gaur egun jatu naiz, ja baraskita dana jaten dezu, o badaude gauza batzuk kostatzen zaizuna jatia gondikan? Dana. Dana jatezu. Gauza bakarra ez zitzana gustatzen txikitan, abak. Abak, Abazarrak, bueno, hori ezin nun... Eta guain bai. Guain dena. Guain lasai Ni dena asko. jate, denetai. Bikain. Bueno, Bai. hemen ikusi zuena, Indeuna, barrengorri saltzak, zia zerbakin, eta honekin ingo deu, oetxo bat, gure sapuantzako. Guain bai, aurren nengoan esan de sapua, onda. Ordu nau, oetxo bat ingo deu, horrela, ze itxura, Ni uste sapo jarriko jola, 3 busketan nahiko izango garrazio bat entzako, ezta? Horrela, oso ondo. Gero, ingo deuna da, oitu, barrengorri hau ere gatza bota diegula, jarriko ditugula gainetik pixkat. Venga, hauetan, hau ditugula, ja, inditugula. Venga, bi, eta hiru. Hauekin ingo dugu hemen barruan, hola, dorretxo bat. Eta guain, ja, jarriko jo, kurruskari bezala, indeun urdai azpikua. Bueno, horren arrautza botako jo. Arrautza lehen da bizi. Danian pixkat. Hemen gorrinko hemen dago, eta orduan hori harrapatuko du. Nahi gorrinko ere bai eroritzea pixkat. Eta, horrela. Eta horrela. Itxura harratzen nahi dekago, Bai. Bat, bi. Eta amaitzeko, kurruskaria. Horrela, Kompleto. Indiu, gaurkuan, earra. Gatza, nola esate? Gatza. Bueno, nagusi, azteko eta behin, eskerrik asko etortze batikan. Zuri. Arrakasta asko duki, gure plazak eta animatu. Oide. Eta ea zautza etortze zen anengoen honi aurrengo filan. Filan, Hombre. Koruak iten, Leno bezala. Oltza hioko nagetana. Bueno, lagunak, ondo pasa, eta gizuen, zuen parrandan jarraitu, kilimak, hemen txeak azue. Agur. Aio.